Kaixo, bueno, bideo hontan lan egoera eta hizkuntza eskakizuna nola aldau eta ordezkapen kontratu ukoitea azalduko dugu, bale? Mentxe. Bale, esan dakoa, lan egoera eta hizkuntza eskakizuna aldatzea eta ordezkapen kontratu ukoitea. Venga, epea izango da, ingo du banaka-banaka, bale? Lan egoera aldatzea. Lan egoera aldatzeko epea, ekainako 29 arte hezkuntza laguntzako espezialistan kasun, eta abuztuako 22 arte interpreten kasun. Nola inbarko deu? Bialdu barko deu, idazki sinatu bat, gure nanan kopiakin, dagokion lurralde ordezkaritza, bai? Hemen dituzu helbide guztik. Bale, langile bakoitzen lan egoerari buruzko informazioa ja ezigunen zintzilik hauta daukezue, heziketa bereziko ikasturte, hasierako esleipenen atalen, bale? Ordu norbei dau bakoitzek ze lan egoera daukezuen, eta beharrezkoa donak, lan egoera aldatzeko eskaera inberko do. Kontutan hartu, kasu batzutan, ofizioz jarreko zaizuela lanerako prest, bale? Amaiera data zehatza daukien kontratutan, mozten hezkuntza sailek dauke zehaztapena data hortan kontratu bukauko dela, orduan beraiek automatikoki disponible edo lanerako prest jarriko zaitue. Egoerak hauek die, bale? Lan edo eginkizun zehatzeko kontratutan, ekainen 30 edo abuztun 31 bukatzen dien lan metaketan kasu, eta abuztun 31 baino lehen bukatzeko amaiera data zehatza daukien ordezkapen kontratutan. Bale? Kasu horietan, ofizioz hezkuntza sailek jarriko zaitue disponible. Bestela, eskaera inbarko deu. Idazki sinatue, eta nanan kopia bializ, dagokion delegaritza. Meina, hizkuntza eskakizuna aldatzeko, berdin. Epea berdine da, bale? Ekainako 29 hezkuntza laguntzako espezialista, abuztuako 22 zein hizkuntzako interpretek. Kasu hontan, idazki sinatue nanan kopia eta hizkuntza eskakizuna egiaztatzen digun dokumentazioa. Bale? Helbide berdinen die, dagokion lurralde ordezkaritza bildu barko genuke. Ni Arabako alimanez, Araba biatuko. Bale, kontutan hartu, HLA hizkuntza eskakizune daukenak edo goragoka, euskerazko eta erderazko lanpostuk hartzeko aukera izango dola. Eta lehenengo hizkuntza eskakizune daukenak, edo hau egiaztau gabe daukenak, erderazko lanpostuk soilik. Bale, orduan, erne horrekin, eta esan dakoa, EPA hau da, eta nola egin behar da. Eta ordezkapen kontratu ukoitea, bale. Bere garaien, irik izan prozesu edo epe bat, ordezkapen kontratu ukoin izateko, esleipenetan parte hartzea behi da, bai? Adibidez, nik ordezkapen kontratu bat baliman euken, prozesu hartan ukoin eiken, oain esleipenetan parte hartu alizateko, bai, disponible egoteko. Ze gertatzen da, langile batzuk data hortan igual kontratu gabe zeudela, bai? Orduan ezin zuen ukoin. Orduan, ukoite hartatik honea ordezkapen kontratu bat hartu baldin badue, oain ukoiteko aukera emango zaie, bale? Apirilen 24 baino gerogo hartutako ordezkapen kontratu egingo dioguko. Nik martxoko kontratu bat baldin badauket ezin diotukoin, bale? Apirilen 24 baino gerogokoa izan behar da. Eta esan da bestetan bezala, idazki sinatu eta nanan kopia. Kasu hontan, hemengo helbide hontea bialdu behar da, bai? Ez da bialdu behar ordezkaritza eta baizik eta hemengo helbide honta. Eta epea berdine da. Hezkuntza laguntzako espezialistak ekainako 29 eta zein hizkuntzako interpretek abuztu 22. Bi barne, bale? Baina. Berriz datak sartzen dizkizuegu bazpadare ez pasatzeko, garrantzitsu edalako, bale? Kasu hontan, kuadrotxo hontan ego gineke, bai, lan egoera aldatzea, hizkuntza eskakizuna aldatzea, edo ordezkapen kontratu ukoitea, eta ekaineko 29 arte. Interpreten kasun, abuztuko 29 arte. 22 arte barkau. Eta, eskerrik asko, eta zorte on denoi. Gero arte.